konparatu Jordi Zerota Ifarrarekin, izango nuke, idazle bezala naizela bere antagonista muguko bat, eta liburua ere iruditzen zait, haren kontrako, justu kontrako bezala dela, bueno, batetik bere oso autorio paroa da, eta nik, esaten nire aurrengo liburua eta bigarrengo tartean 8 urte pasazian, bi olimpiada pasa arte ez una besterik argitaratuko da, pixka lehenago etorri da, baina, bueno, oso idazle mantxoa naiz, hau berriz justu da abiadura handikoa, ezta. Eta liburua ere, oso asko izan daitezke, baina kasu honetan esan dizute bukaeran badaukalalako zea moral puntu bat. Irakasbide puntu bat, nireak ez daukate ez du izan nahi gainea, eta gainea, etxeski ikustatzen olako irakasbidea dauzkaten liburuak, eta justu nik bilatzetena justu kontrakoa izaten da, alegia nolabait egitea erantzun ezin daitezken galderak, motxien esateko ez. Eta pixka bat liburu honek hori bilatzen du, ez? Azkenean nola maitatu, zer da maitatzea, zer da ondo maitatzea, ezinezko galdera bat, erantzunik ez daukanan ere ustez, eta edo hobeto esan da bakoitzak bere erantzuna topatu behar dio. Eta pixkat hori dago, ez? Oinarrian. Ez da, hau idazteko abia puntua edo, izan oso ekintza konkretu bat. Izan zen, gure bigarren alaba jaio zanean, Jule, junginen elurretara lagun batzukin, eta seme zaharrena, orduan 5 urte izango zitu, eta, elurreta jun behar ginen aralarrea, baina lekun berrin geratu zen txiki jamakin, eta zaharren aitakin, narekin, elurretara juntzan, eta lagun batzukin batean oso. Kera gari ondo pasa ginen, eta eguna bukatu zanean, esan zian seme zaharrenak, lurbola bat eraman edo tamai. Eta lekun berrintzen, eta guara darren genden, esan nion, urtuko zaigu. Lekun berrirainoko lurbola hori, behan nahi zion eraman, han egun gogoan garriaren oroitzaten polit bat ez, amari eta esan nion, urtuko zaigu bidian eta eramango jo lurbola. Bai, ingo dugu handi bat, eta behar tematu intzan, eta azkenean ingin lurbola handi bat noski, eta kotxean sartu ginen eta lekun berri eraman ginen eta iritsi intzan. Oso ekan ez guztia, baina oso ekan iritsi intzan, da orduan amari opaitu zion, egun arren oroitzaten bat. Eta hori izan da, novelatxo honen abia puntu bat. Pero abia puntu horretatik hasita, nolabait beste trasfondo bat jarri dio liburuak, bikote baten krisiari buruzkoa, eta elurbola horrek nolabait, pixka bat, izan nahi du metafora edo balitik kontatu gabe, baina euren maitasunarena, nola elurbola hori urtzen ari den, eta bikote horren maitasunekin batea, eta nik beti baina arte idatzi zen dituten ipuinak eta izan dira oso aurrez milimetrikoki pentsatuak, eta eskema bat egiten du, hasi horretik, eta batzuek izan diate hori gero igarri tentzala ipuinetan. Eta horri kontra eginik, kasu honetan, justu kontrako egiten. Kasu honetan, indetena izan da, abia puntu hori hartu, antxe kontatuten hori hartu, eta idazten hasi, jakin gabe ze gertatuko zen, eta nora jongo nintzen. Eta, nik usteet, ez da lantzen baten, gero irakurtu zu eta Mateu milimetrikoki pentsatu da, orduan, ez dakit, igual, buruan ja, baina ez, egia da, kapituluz kapitulo nintzala, pentsatuaz, hola. Eta hori, eta orduan dago ardatz nagusi hori, alabak, elurrezko bola hori nola eraman nahi dion bere amari, etxean geratu den amari, bere aitarekin, eta hori da, baiteko, aventura edo esango genuke, edo hildo nagusia, edo ardatz nagusia, novelaren ardatz nagusia, eta zuk esan esun bezala, gero tartekatzen dira, bikotearen arteko eztabaidak, maitasunari buruzko horritzaldi muguko badago, norbaitek ematen duna, horako gogoetak, maitasuna, maite mina, maitasun mota desberdinak,
Eta hori da pixka bat novela. Eta, bueno, eta gero, hasieran esan duten bezala, ez? Justu egun hauetan irakurtzen egon naiz Cercasen El punto ciego edo saiakera berak emandako hitzaldi batzui buruz da. Arek esaten duela nobeletan igual importantena dela egotea punto ciego bat, puntu itxu bat, eta hori izatea novelaren muina edo, ez? Eta punto ciego horri deitzen dio hain zuzen, ziren aipatueten erantzun ezin da galdera hori, ez da. Eta kasu honetan nik uste hori da, ez? Hemen izen buruak zeren du lurraren formula, baina maitasunaren formula da, ez? Eta zein da maitasunaren formula? Ez da, maitasunaren formula. Zein da novela hon bat idazteko formula? Ez da. Zehongo balitz, denok idatziko genuke. Eta hori da polita, ez egotea formularik, ez? Ez novela idazteakoan, eta ez da maitasunean, ez?